Segituko ditugu, bi finala egun, lehenik hirugarren lekukoa eta berantxago ondotik lehen lekukoa. Eta enekin aldiuntan aditu berri bat, Joritz Aritxabalaga, gauan Joritz? Gauan. Ez da arras ez ezaguna ere, zenta Joritz gurekin izan ziren itzuli bat jaz jokolari gisa partidaren ondotik hemen berian urruinan, hori da? Bai, hori da. Hala, txiko izazuztet piskat orkesterat zu piskat nortzira, gazte-gaztea zira, inaino, miran xarian aditua, xari zalea. Bai, ni Joritz Aritxabalaga naiz, urruñakoa naiz eta urruñarentzat jokatzen dut. Hala, zu bat urte dituzu? Aurten, hogei urte ingo ditut, 2002koa naiz. Eta xapelketa aguntza segitu duzu, zu aurrere ari izan zira xapelketa untan, aurten? Bai, multzuak ongi pastu da. Lehena bukatu gu multzuan, baina gero final ordenetan galdugu Matxalen eta Jakesen aurka, berdez direnak hor. Hartako, ez zaitugu ikusi final erdietan jonen ortsugunean, hori da? Ez. Untsa, ebe ikusten duzu bezala pilotariak ere sartua dira kantxan, trinketuntan, beraz iztapagoiti behiti hasiko dira. Behar ba, orkestuko ditugu pilotariak hasi haintzin, oaia ari dena orkesten bezala. Lehenik eskunetarik ditugu urdinez, behar ba baitugu, hala. Usten zituztet orkesterat, Joritz? Bai, orduan urdinez eskuinean, urdinez bigarrena eskuinetik hasia, Mark Berrot. Hori dugu, beraz? Ados. Urdinez eskuinetik, badugu Julen Depitu, angelukoa da, baina urdinarentzat ari da klubean. Eta orai perdez da? Eta berdez, Jakes Vila urruñakoa eta bere taldekidea entzinean ari dena Matxalen Mendizabal irurakoa. Ikusten duzu Jakes Vila beraz, ikusten dugu jonen ortzegunean finala erdietan. Hala, zuzeneaten lugira eta beraz ondoko bi pilotariak ere aurkeztuko ditugu segidan. Urdinez, badugu Mark Berro urruñakoa eta bere taldekidea Julen Depitu urruñakoa ere bai. Hala, zuzenean gira ikusten duzuen bezala. Kaskoak eman dituzte, biztan dena, hala baina beharrezko baita, zenta jonden ortzegunean ere ikusi dugu pilota bat izitu nihasteko personalki izitu naiz. Bezentek ikusten dugu badela lanjera eta momentu batez pilota joan da kasko baten gainean, pilotari baten gainean. Eta biztan da agabots gaitza egiten duela. Zure eri gertatzen dautzu, horako zerbait biztan da sumit azken urte aritzean, badira erreskoa beti. Bai, gertatzen da, baina ez da hain hitzitan gertatzen. Kaskoan, beti jokoan zilarik, beti kaskoen behar da pilotan unden, beti beratu gara pilota. Hala, eta etzen gauza ondirik gertatu horan buru kaskoak bildu zuen, eta hala, kaskoak kanbiatzeko beraz, hori da? Ez baitz bada ez da ere? Ez. Untsa, hala, beraz, pilotari guziek kaskoak eman dituzte, beraz, iztapagoiti behiti hasiko dira. Ahaudiak pixkat berriro errepikatuko ditugu, lehenik botia, Joritz, egiten da? Bai, horren sakean sakatuko dute bostetik seira, azken aurreko marretik azken marrera, marra depasatu dute. Eta beti ezkerretik eskuinera, eta hori da? Bai, hori da, ezkerraldetik eskuinera. Eta balime ezkerrean egoitean balima da, orduan da? Falterdi eta biharren txake bat izanen da. Hala, hori da. Biharren txantza bat. Hala, partida hau txandetan jokatuko da, final erdiak bezala, egan nahi du bi txanda irabazi behar direla hogoi partidaren eramaiteko, eta sekuran berdintzen balima dira txanda bat bako txarekin, ebe orduan hirugarren txanda bat izanen da, eta hori izanen da, zuma puntutan? 10 puntutan. Hala, 10 puntutan. Final erditen ez dugu olakorik ikusi, zenta bi pilotariek irabazi dute bi txandetan, lehen partidan ari ziren, beraz, Sean Guillemen eta Andoni Castera berantzeko ikusi dituko, eta beraz nagustutu ziren bi txandetan Julen Depitu eta Mark Berrori, eta bigarren final erdia, frango motza izan zen sustu lehen txanda, hor nagusitu ziren Osan Perugorria Altzuet eta Oyer Iturbe Molina, eta nagusitu ziren beraz bi txandetan Matxalen Mendizatabal eta Jakes Vila, horrei berean ari direnak.
Hala beraz, lekuan emanak gauzak eta aurkeztuak, beraz, besartuko gira segidan partida horretarat, Iztapagoiti behiti ikusiko duzue emaitza ere ezkerretarik, mementoan bat berdin dira, hori da? Bai, hori da. Hala, jamera, finalerdietan nik hasteko ikusi nuen pilota frango bizia hautatu zut, ez dakite, hautatzen dutenez pilotariek, hala, pixkat antolatzaileek ekartzen dituzten pilota, benen frango bizia idurizautan eta jokoa frango bizia eta fite joiten zena, abiadura handiarekin. Txapelketa horrentzat antolatzaileek arte dituzte pilotat, baina gero partiak guzientzat jokalariek aukeratzen dituzte pilota guziak. Eta beharrez kanbiatzen dituzte ere? Bai, pilota guziak entzatzen dituzte eta gero kanbiatzen dituzte puntuen artean. Ados. Untxa, menkusiko dugu ze pilota hartu duten, mementoan urdinak entzinan ditugu, Julen Dupitu eta Mark Berro, beraz biga eta bat horientzat. Eta lehen botea falta egin dutena, beraz lehen berdin eta izanen da, bina berdin, bi ekipen artean. Bai. Hala, eta beraz botea orain matxalen Mendizabal. Botea beti zure lekuan zenak erraiten zaukun, gimertzela usu egiten da pumpe handi batekin, eta gehiago hartzen da gaineko aldetik. Gaineko aldetik abiadura gehiago bateko. Hala. Hiruaren puntua untsa pausatu duena eskuineko alderat pilotariak eta berriz, beraz, Julen Dupitu ikusiko dugu botean, hiru eta abiadura emekian ikusten duzue. Untsasko pausatu du Julen Dupituk pilotari eskuineko alderat, zinez eta bi pilotari urdinak frango urrunt ziren. Ale, Dupitu botean. Bi pareten importantzia edo parenten importantzia joriz beti abiadura emaiteko eta usu jokatzen da paretekin hori da. Bai, abiadura eta efektuak ere aldatzen du, hainitza aldatzen du eta zailtasunan jartzeko aurkaria. Efektuen aldetik egun ez dugu arazura. Ez dugu arazorik ukanen, zenta denbora edera dugu eta ez da umitasunik, ez zola deus paretetan, beraz alde hortarik ez da arazorik izanen. Ez. Gertatzen da ere, batzutan pentsu dute umitasunarekin, batzutan gehiago efektu hartzen duela eta pilotarak joiten eskualde guzietarat. Bai hori da. Bai, eguan partikulazki. Bai. Egun ez da holakorik. Ale, bote, ze botea egin duena, frango berezia ez? Bai, hainitzitan ez da hainitzitan gertatzen, ordan xake handi bat eginez eta pareta finki ukituz pumpe handi bat egiten du eta aurkaria ez da prest hori eramateko. Holako zerbait gertatu da eta maleruski, beraz, matxelenek ezin du bildu ahal izan eta hurbildu da aintzineko paretatik, baina ezin du ere manan. Bost eta biga, beraz, urdinak aintzinean, Dupitu eta Berro aintzinean. Aintzinatu da, jakes bila, baina piskat berantazuen, ez pilotaren gainean. Bai, bizpairu pausu aintzinago, aire sartzean, bizpairu pausoz aintzinatu behar da. Hala, eta hala, abiadura emekean ikusi duzu, piskat berantazuena. Bai, gorputz guztiarekin lagunduz finkiago botatzen edako. Zazpi eta biga, urdinak tarrapataka aintzinean joiten, azken aldean ikusi ginuena, piskat punduak frango motzak abiadura haundia eta pilotak adak ere frango guti, ez dugu pundu haundia haundik edo biziki irauten zuenik ikusi, astapenuntan hasteko. Bai, astapenuntan finalerdietako erritmo berdinean abiatu dira hor. Hori da, bai. Puntuak aski motzak dira. Hale, beti paretekin, zailtasunak ere maiteko Mark Berro, baina untsar emaitan. Eta jakes bilak maleruski, ikusi duzue, taulatik landa ezin du eraman ezkerraz pilota hoi. Eta beraz, 8. puntu bat izanen da urdinentzat. 8 eta beti biga berden dako. Egan behar da, hogoi fitea ludela ere, Bai. Zuk zer nahi egutuzu, txandetan ari zan, ala Berro goieko partida bat xapelketan egiten den bezala?
Gero xapelketan ongi abiatzen bagezira, hobekio da berrogeetan aritzea, bauzulako beti aintzina aurkariekiko, gibeltasuna bali mauzu, erresago da bi mantxetan jokatzea. Eta bai. Batzulako biharren mantxa bat irazteko. Eta bai, berriz sartzen altzira partidan, sekuran lehena galtzen baduzu, berriz sartzen altzira eta berriz sinesten alduzu partidan. Naiz eta hogoi eta bost galtzen baduzu eta orduan gizki abiatuak dira aferak. Bai. Hala, beraz, sortzi eta biga beti hemen. Eta hor, ezin du ere man aldiuntan matxalenek pilota hoi. Eta beraz, pundu berri bat izanen da, bederetzi garrena Julen Depitu eta Mark Bejoren zat. Xapelketa hauzuk, sumat garren urtea duzu, jokatu duzula? Aurten hirugarrena. Hirugarrena? Bai. Uste du hirugarren edizioare zela? Bai, hori da. Eta aipatzen ginuen, prestakuntza on bat zela ere xapelketa nagusientzat, hori da? Bai, justu Euskal Herriko txapelketaren aintzin pasten da, ongi prestatzeko eta ongi entrenatzen dulako prestira Euskal Herriko txapelketaren zat. Ados, noiz hasiko da zuen dako xapelketa Euskal Herrikoa? Heldu den hilabetean, ala hilabete untan berean? Hila bukaeran edo urriaren hastapenean. Ados. Zuari ziru urruinan ere, beraz? Bai, hori da. Epailarekin. Ados. Toan egezera. Hala, Toan egezera, zure leku hartuko duena finala nagusiaren zat. Kusiko du, paradaukaen dugu ikusteko. Eta epaileak altxatu du eskua eta hala, txaloak entzuten dira pixkat laguntzeko eta babesteko pilotari perdeak, zenta mementoan frango gibela dira, geizkea hasi dira, zenta hiru txantxo txipi dituzte, hirugarrena orain egin dute, eta urdinak deia hamarretan dira. Hale, lehen tempo txipi bat, beti delako, ez dakit kola hoi edo nola ditzen den, mainan hobe lotzeko sareari eta izerdia ez ukaiteko hori da? Edo ura edateko ere, hainitzitan ura edateko baiatzen da. Hor ikusten dugu, bilak emaiten duela eskuetan krema bat, zendako da hori, izerdiaren dako? Bai hori da, izerdiaz babesteko, edo izerdiak entzeko. Eta hola, hobekiago lotzen da altzira zure sareari? Bai. Lotzen da. Jarbanki, halai, oarein berriz abigatuko dira, beraz, perdiak ditugu botean matxalen Mendizabalekin. Ikusiko dugu bere boteat noraten maiten duen, hartzen du behar den denbora. Eskimotza, untsasko jo egin duena Jakes Bilak eta laugarren pundua beraz jodinentzat. Egan behar da partida hontan hiru urruinak ditugula eta beraz pentsa dut denak ere untsa ezagutzen dituzula. Bai, kuntzatzen ziztea. Hiru jokalariak antzu adin berdina dute, bai, ongi ezagutzen dira. Zubaine gaztexoago dira, ez ditugu aipatu. Badira, den guzietarik, joiten da hamasei urtetarik eta 19 urte hartio, hamasei, hamazazpi, 18 eta 19. Gaztenak perdeak dira, hamasei urte matxalen entzat, hamazazpi Jakes Bila entzat. Eta Depituk Julenek beraz 18 urte eta buruatzeko zaharrena da Mark Bejo beraz 19 urterekin. Denak ere gazteak beraz. Bai. Eta denak adituak biztan dena sarean pentso dut. Bai. Denek ere badituzte tituluak edo arribatu dira usu finaletara, hori da. Hala, ebe maitzaren letik zetan gira urdinak beti haintzinean, 11 eta 5, nahiz eta berdeek somit pundu egin dituzten hor, piskat mugitu dira bietarik. Baina aldiuntan berriz urdinak botean dira. Zulian,
Ez, joan da, siristek itera eta azpiortera, eta lehertu da, efektua ipatzen zinuena pareta horretan, eta pilota... Kumpatik egin du, eta Jakes Bilak izan du eraman. Hala, hori da. Beraz, aldi untan ere, urdin izanen da pundua. Hamabi eta bost. Aldi untan lotzen da airetik Mendizabal. Untsasko egin duena Julenek aldi untan ere ezkerraz jo egin du eta untsail txulikarazi du pilota hoi paretekin. Eta Maleuski, ikusiko duzu, abiadura enekian. Bi paretak, aldi untan bi paretak, eta itzultzen da biziki fite. Eta Matxalanek ezin bildu Julen botzean. Aldi untan ere maiten du Bilak. Airetik untsasko binen ortzen Bila. Pilota edera dipiturentzat ezkerretik, paretak. Zertzen pilota geletzen dira pilota. Gaineko aldean ungitu du, gaineko aldeat? Gaineko txapa ukitu eta beraz puntu ordinentzat. Julen depitu, frango bizi-biziari da entzin hortan, pilota hainitz hartzen ditu eta zinez nahi du abiadura eman partida honi. Ikusten du badula gogoa partidan sartzeko eta irabazteko. Eta mementoan emaitzak hasteko behar razoin emaiten dako zen eta mementoan aire zaire joiten dute urdinek hama lauetan baitira eta berdeak bakarrik Horain egin dute 6. pundua. 6 beraz, eta 14. Eta lehertu dena, untxa bildu du Mark Berroka. Kasu. Untxa pausatu dipitu bainan hortzen Bila, eta bai, untxa. Jendek ere txaloten dute puntu hoiz, eta Bilak untxa antizipatua zuen, joan zen eskuineko alderat, eta untxa eraman du eta horren buru berak egin du pundua, hori da. Baina, batzutan eskunerat jo ekiten duzuarik, irriskoa hartzen duzu behar punduaren egiteko, baina pilotari hor balima da, horren buru, zure gorputzen, zure... Irriskoak hartzen dituzu zure aldetik gero. 8 puntu perdentzat. Eta 14 beti urdinentzat. Matxaren Mendizabalek hartzen du behar den denbora. Giberetik, pumpe handi bat. Eta gainetik, abiadura emaiteko. Pilota eldera lehuntan sartzen da untxa Mark Berro. Untxa asko pausatzen Bilak behinan hortzen depitu. Pilota eldera depiturentzat ezkerraz. Ekez Bila piskat sobera antzatu zen, ahalduen bezala hartu du. Eta hor hainitz hiru paretekin untxa asko ereman depituk ere lehuntan. Zinez depitu ari da indarra maiten du bere piloteri. Bai, gogoa ongi sartzen da bere pilotetan. 15etan gira dira, nahi du lehen txandarat hurbiltzen ari girela, goko hietarat aizaren dela errepikatzen dautzuet. Lehen txanda juntan, hemen urguinako trinketuntan. Eta horretara lazten dautzuet ere, ondotik finala nagusia ukanen dugula lau gazte horien hartzen ez, batik sobera ezkerri zaren da eta falterri da. Zabiatuko da depitu botatzeratu bai. Egotan eskurik hartu gabe, eskuineko alderat. Egiskoak hartu ditu piskat Bilak eta xantza pixka batekin ere. Ardietxe du alere puntu haukaitea. Eta, perdeak giberetik ari dira, baina alere beti lotuak dira, beti 5 puntutan dira, dira arrunt lasatuak ere. Beti lotzen dira, 9 eta 15.
Pilota edera depiturentzat. Erdirat bisi-bisia, depitu berriz airetik, Gibelat, Jakasbila, defentsa ona. Eta Jakasbila, ala gauza. Politek erakusten dauzkuna, alere Jakasbila kontxa aintzinatu zari da hor, hobikiago da enostuko, gehiago konfientzia badu, gehiago Gibiletik aizen. Astepenean gehiago Gibelatzen ari zen, baina horren sartzen da gehiago. Aintzinatu zari da eta puntuak lortzen ditu. Hala, tempo horrek honegin dako eta zumei puntu egiten dituzte beraz berdeak. Hamarkaren aurren dute, 10 eta 15. Eta falta bat opari bat ikiten duena Mark Bejo, ez du sobera usaia olako opari eta ez duen saltasuna hondirik duriz pilota horrek? Ez, baina Gibileko paritak batzutan gauza... Bereziak egiten ditu, efektuekin hori da? Hala. Eta hor, froga ukan duzue, beraz 11 pundua perdentzat. Eta batxaren ikusten duzuen bezala zuen irudian, abiatuko da botatzerat hartzen du behar den denbora, badaki importanta dela eta nahi bali madu urbildu, behar dituzte ondoko punduak egintzen eta gero eskapatzen bali madira urdinan, eta berantegi zaren da txandauntako. Atzika, hor. Ez du ardietxi pilota hoi. Eretik hartzea ikusiko duzue, airez ezkerraz, utxekin dula bere sarea matxerentzat. Eta hori urdinen alde, berri zaintzinera joitan, 16 eta 11. Hala, hartzean, tempo tipi bat ere hartzen dutena, nik erraiten nuena. Tempoa nola gertatzen da, bakotxak hartzen aldu nahi duelarik, ala behar da absolutuki botea ukan tempo baten hartzeko? Behar da absolutuki botea ukan. Ados, hala. Sakea ukan behar da gero tempoa hartzeko. Jartu hori hola zen, eta badakit batzutan gauzak aldatzen direla, munduko xapelketan bezala hartzen alduzu tempo bat nahi duzularik. Bai. Menan oino ez da holakorik xarean, momentuan behar da botea ukan gelitzeko partida eta joiteko hala. Momentuz bai. Hala, emeki aldatzen dira hori, behar da pentsatzeko da ondoko hilabetetan edo hola gauzak aldatuko dira, momentuan botea behar da jokoaren gelitzeko. Hala, nartean irudi batzu beti. Hala, Jakes bilak puntu tipi bat egin zuena. Eta hor berriz zuzenan lugira. Eta depitu oino. Falterdi bat ezkerreko alderat jo baitu. 16 eta 11 beti. Sobera, miratik, segertatu da hor? Sake falta. Gialdiz egin dolako, sakatu dolako ezkerreko aldean. Batetan falterdi da, baina bietan, bigarrena, falta osoa da. Beraz, berden alde, eta hala berdeak horren buru lau pundutara, lau pundu berdintzeko, beste lau pundu lehen txandaren eramaiteko urdinek. Ez da deus jokaturik, atik hor, matxalenek gaizua ez du gauza berena egin matxalenek. Domila da, botea bazuen eta opari bat emaiten du. 16 eta 12 ginen. Itzultzen altzen. Eta depituk zinez zailtasunak bai. Sakatzeko. Hirugarren pilota segidan joeketen duela ezkerreko alderat. Gorputza ez du aski itzultzen, eskun irat sakatzeko. Alde untan, hobikiago zen, badietxe du. Eta zuzenean xarerat, eta zuzenean jo egiten delarik, Juritz da... Falta da ere. Pumpetik landa... sartzen da halda, baina segidan sartzen balima da xareat, falta da, eta pundua besten dako. Eta urdinak 18-tan, mekiari urbitzen ogoietarat eta lehen txandarat. 18-tan amabi. Ula, bizkuetarik matxalenek altzuen bezala, eta aliunta ba, Gibeleko akutsa segitu du Jakes bilak.
Kilian eramaiten. Pilota edera Mark Begorentzat. Beti bizi da pilota. Zer dira emandako. Eta joko gehiago, txanda finitze honetan enostuko puntuak luzeago dira, hori joko gehiago ikusten dugu. Bai hori da, lauak hobekio partida entzinean ez dakit stresa pixkatzuten edo, baina hobekio ari dira lauak. Finala tipia izanik ere, beti finala bat eta burrasuak eta trebatzaileak eta hori izanki batzutan, finala beti berezia da eta ziren sobera libratzen pilotariak. Eta matxalenek berriz memento txarrian opari bat egiten duena. Puntu irabazi du hor. Irabazi du bakatu. Uste nuen falta egin zuena zen eta gestu ondoak egiten zituen, beraz uste nuen ez zuen ardietxe, bena ardietxe du. 14 berriz botatzera eta biatzen da matxalen. Txareskuin, ez da dudarik. Txasko, Airis sartu da. Duen depitu Gibel. Tekasbilak biziki fite eraman du pilotai. Berriz, Airetik sartuko da. Baina aldi honetan, Marraren azpira joan da hori da. Bai, eta Marra azpian falta da. Eta bai, falta da. Horrek egan nahi du, azken puntua dutela lehen txanda urtan urdinek. 19 eta 14 beraz. Azken botea beraz Julen depiturentzat antenan ikusi duzuena okubiletik. Ez da uste nuen behar bat sartuko zela zuzenean, minan jali da pilota hori. Iduri zuen, baina azkenean ez da sartu. Ez, gaineko aldean dian da. Beti bizi da, beste punto polit bat ere. Eta Jakas Bilak egin du ezkerraz pilota hori egan nahi du belaen txanda urdinen dako izan den da. Hogoi eta 14. Bon, txanda ez dakit zer diozun juriz, baina txanda pilota ikusi duguna, alere pixkat hastapenean frango motza eta pundu laburrak biziki fite joiten zena. Eta bukaeran punduak luzatu dira gehiago joko ikusten ginuen. Bai, hastapenean ikusten genuen urdinek entzine hartu dutela, baina berdeak ez dute abandonatu eta ongi lotu dira partiari eta azkenean puntuak luzako bilakatu dira. Frango, zukerretzen zinuen, Frango eixe joan dira hastapenean urdinak zen eta berdinketa bat ikusi dugu bakarrik bietan eta gero 10 eta 3 joan dira airezaire urdinak entzinean. Baina berdeak lotu dira eta gauza politak erakutsi dauzkute ere. Beraz emaiten du, esperantza, alere bigarren txanda honentzat behar ba berdek hobikiago egiten dutela. Ez dakit multsuko partietan elgarrekin gertatuak ziren bat bestaren kontra, badakizu maitzarik izan denez? Ez, multsuko partietan ez dira... Ez dira izan, ez? Multzo desberdinetan ziren? Bai. Ados, beraz ez dira... Lehen aldien da elgarren kontra jokatzen dutela. Bai. Biadura emekean ikusten duzue hor Bilak egin dituen pundu polit batzu. Gere paretekin, biadura ahondia eta Bilak Maleuski ezin matxelenek barkatu ezin matxelen Mendizabalek ezin bildu alizan pilota hoi. Artetik erraiteko, utziko ditugu pilotariak pixkat pausatzerat, erraiteko, finala ahondia ondotik ukanen dugula eta hor leia edera ukanen dugu, eta lau pilotariak gerran biga ateratu dira final erdietarat lauen artetik. Eta hor beraz, Xan Guillemen eta Andoni Kastera hariko dira Oxan Perugorria altzuet eta Oiar Iturbe Molinaren kontra. Eta jonen ortzegunean ikusi dugunarekin, zinez Andoni Kastera eta Oxan altzuet zinez beste lauetarik ateratu dira eta ikusi dugu zerbait gehiago eman dutela bi pilotari ere. Bai, biak oso ongi ari dira eta jokoan zer abiadura hainitzi emate dute, orduan aurkariak hainitzetan zaitasunetan dira eta...
Eta puntu ala, hainitz zinez. lortze dituzte. Bai, eta zinez, lehia polita izanen da, ikusteko izanen da, finala nagusi hortarat berantxako. Behan hori istanteko izanen dugu, behan artean bigarren txanda untarat sigitan hasia dira gure pilotari gazteak. Eta aldi untan bat eta 0 dira. Eta mementoan uste dut, berdinketa, lehen berdinketa dugu bat berdinetan. Ea, perdeek badutenez gogorik txanda unen ere maiteko eta hirugarren txandarat joiteko, zendako ez. Kutseduzkute hor, lehen txandaren bukaeran gauza pulit batzu eta zendako ez pusatu urdinak hirugarren txanda batetarat. Sinestu behar dute hori da. Sinesten bauzu, gero hainitzetan nortzen alduzu, baina ez bauzu sinesten. Hala, ikusi dugu alere, gehiago aintzinka alizirela eta gehiago sinesten zutela, zukaiten duzu bezala, beraz. Hobekuntzak behira. Hori da. Hale, abiatu da pundu motzak astapenean ere ikusiko. Biga eta bat gira. Eta perdeak aintzinean. Naiz eta ez ziren sekulan izan ez ziren bat ere izan lehen txandan. Ebe hor, aintzinean dira perdeak. Astapena da, benen beti onda. Eta ala, pundu bat... Konfiantza hartzeko hobekio da. Pundu bat egiten duela matxalenek botetik. Zenta juren depituk ezin du ereman. Eta beraz, hirugarren pundua izanen da. Hiruta bat. Hale, pilota edera matxalen zat. Ez duen beste baliatzen. Depitu gibererat Jakesbilak itzulian. Ez, falta, anta... Aizina da zuen Jakesek biltzeko pilota hoi? Bai, baina denbora hartu ordez gestua fitegi egin du. Denbora hartu behar da jo baino lehen, bastenaz pilota eskapatzen da. Hor ikusten duzen bezala. Bi ideia ukan ditu buruan eta ez du untxautatu. Batxo bera. Hale, behan artean berdeek egin dute berriz pundua. Lau eta biga. Beraz, beti berdeak aintzinan, bigarren txanda hontan. Atxalen botean. Itzulian depituka, paretekin, gibeleko aldiuntan untxara maiten du Jakesbilak, gibelerat, airetik hartzen matxalenek. Maiten aldun zela, depitu urkun gibel, pilotatzara Jakesbila antzat, baina maiten du. Pumpetik Jakesbilak oino, peto bat ez horitz. Berriz ere denbora ez du aski hartu, ez du denbora baliatzen eta fitegi egiten du gestua. Abiadura emekian ikusiko duzue. Zuen denbora, pilota pumpatu da eta horren buru, sarea joan da, baina pilota ez da joan. Gibelen egon da pilota. Beraz, urdin pundu hori. Jakesek falta, gogorago zen pilota hori, pumpea fite egin du eta nekezen biltzea pilota hori. Hale, launa berdin, bigarren berdinketa, lehen berdinketa batetan izan da. Eta beraz, mentuan berdeak ez dira luzaz egon entzinean. Eta aldiuntan juren depituk, maharat tiratu du, baina maharen gainea joan da pilota hoi. Beraz falta bizton dena. Eta berriz berdeak aintzinean, bost eta lau. Airetik hartzen depituk. Jakesbila aldiuntan, untxara maiten du. Paretekin untxa Indizabal, bai. Jakesbila aldiuntan onerat maiten du. Untxa antzatuz Marbero.
Domeia, Jakasbilak ezkerra zera mando pilota hoi? Bai, Marberok gero ongi jokatu du ezkerran, xareari kolatua. Pundu pilota hori juritz ikusi duguna, eta jendek ere preziatu dute, zenta txaloak entzun ditugu, eta bainan, zenta berdinketa ere bat egin dute, hirugarrena, bostetan, bost berdin dira, gure lau pilotariak bakatu. Nekeziak beti julen depituren zategun bere botearekin, Bai. Usu eskapatzen dako ezkerreko alderat. Denbora hartzen du urain. Badaki ez duela... Importanta dela, bai. biharren txakea. Aliutan untxara maiten du eskuineko alderat. Eta Mark Berok... Jakasbilak bakatu, pari bat egiten duena. Falta zumet egiten duena Jakasak hor, domina da ez? Ikusten dugu hor gibilatzen ari dela, eta gibilatzen beti zailtasunan zirela. Orduan urdinek abantaila hartze dute puntuan zehar. Hori da, urdinak aintzinean beraz, 6 eta 5. Jakasbilak untsasko hori eman, baina ez du pundua egin, Gimer Kosika pilota untxara maiten du. Depitok pixkat bizitasuna emaiten airetik, jokoa nahasiz, depiturentzat pilota aldera ezkerraza. Eta bai, untxamostu du eskuineko alderat. Txaloak berriz ere, pundu pilita ere manduena depituk, Bai, berak hartu, bere jokoa bere menpe hartu du, eta ikusten dugu ongi balioatu dela taula, eta gero eskuinera botu dela atzelarian ekatzeko. Hori da. Eta beraz, urdinak berriz aintzinean. 7 eta 5. Depitu botean. Eta depituk hor, ez... Eskapatu zeio. Bai. Eskapatu dako erraiten duzu bezala. Eta berdeak beti kurtsan egoiten beraz. 6 eta 7. Beti sekatzen izerdiak entzeko eta ikusi dugu torratzen bere eskoa, hori zendako egiten du, Joritz? Izerdiak entzeko. Sarea obekioa txikitzeko gero. Beti lotzeko sareari, baina eskoari lotua izan behar baita, untxa mugimendua denperatzeko. Eta txaloak oinu ere publikoaren ganik zenta beste berdinketa bat, horon buru frango horrekatua bigarren etxanda hau, zenta laugarren berdinketa da janik 7 puntutan. 7 berdin. Matxalen Mendizabal botean. Eta puntua egin du hori da, bai. Urdinak lehen partian baino puntu gio emate dituzte hor. Bai, egia. Eta berdeak berriz aintzinean. Bekiago hasi dira berdeak bigarren txanda hontan, erraiten duzu bezala urdinek ere falta gehiago eman dute. Puntuak eman zituzten. Depituk hartu beharko, Matxalenek pilota erdera baina untxara maiten du. Itzulian Jakasbilak paretekin, bai. Mark Berro untxa aintzinatuz, Jakasbila aintzinatua zen. Airetik, joko bizia hori no, minan punduak erauten du alere. Bai. Pundu pulita erakusten daukoten lau pilotariak. Paretekin, depiturentzat izanen da, eta falta. Entxeratu da, behar sobera irrizko hartu du eskuineko alderat tiratuz. Bai, eskuineko aldean bota izan nahi du, baina Jakesek ongi antizipatu zuen eta dea eskuinean jarri zen. Falta beraz depiturentzat eta Matxalen Mendizabal berriz abiatuko da botatzerat. 2 puntuan zinean
Oiatik, iduritu zauku, bai, guri ere hemen gure kasko ontarik, gure gainontarik ikusi dugu Majaren gaineko aldean pastu dela hemen eskuineko aldean eta falta zera beraz bote hori. 8. puntua ordinentzat, 8 eta 9. Hale, Julen depitu botean. Beste berdinketa bat buruzarik ginen. Aldeuntan botea hasteko untxardi etxi du. Eta bai, gehiago dena. Efetuarekin ukandu botea eta berdinketa berri bati buruz abian gira beraz. Helduak gira. 9. 5. berdinketa. Txanda hontan. Otetzara, depitu binen hortzen aldire. Hale, Matxalenek zer eginen du ezkerraz. Eta Matxalenek hutsegin du pilota bai. Beraz, oai aldiuntan urdinak entzinean pasten dira. Hala, ikusi duzu, abiedura emekian. Airetik hutsegin duela pilota hoi Matxalenek. 9. Julen depitu botean. Hau ere, ezkerra ere. Ez dakit somatekin dituen ezkerreko aldera, baina handana bat hasteko, Bai, gaur gainitzen ditu. Bestetan baino gehiago. Nekeziak baditu. Iduriz bere botearen eskuin kokatzeko. Abatik, eskuin da. Eskuin da, eta gehiago dena. Falta egiten dako, opari bat egiten dako Jakes Bilak. Kasbilaren zat, pilotatzara ezkerraz, baina heltzen da. Depitu kuntsa segitu du, Jakasbila oino hortzen ezkerraz. Aliuntan Matxalen mendizela hartzen da. Pumpetik hartzen du Mark Berrok. Biparetekin abiadura emandako eta Mariuski Matxalenek ezin du bilua izan pilota hoi. 12. Urdinentzat. Hala, urdinek berba maila goratu dute pundu hontan. Bai, Mark Berrok urdin gibelariak ikusi du haintzineko berda ezela ongi kokatu orduan, baliatu haintzineko pareta okitzeko. Mark Berrok aldiuntan ere untsasko dena eskuineko alderat pilota horren bila. Jakes Bilak, nekeziak. Eta ziloa egiten dute, meki urdinek. Zenta lau pundu deskarte baituzte bai. Hamal hiru eta 9. Ez dakit utzi dituzte, piskat beren txantza utzi dute perderi momento batez. Baina orain berriz tinkatu dute bere jokoa eduriz urdinek. Eta Jakes Bilak falta batzu, nekeziak berba pilota fiteago egiten da beretako edo... Azken bizpailu puntuetan falta batzuk egin. Haintzinekoak ezin izan baitu aire zartu eta orduan gibilekoa zailtasunen. Aldiuntan nun bitan zen, baina hona zen depituren bote hoi. Jakes nako, bai nekeziak horre. Hala pentsatzekoa zen, gibelka ari zen, eta hala. Hostian ikusi dugu Jakes Bila gehiago entzinka ari zela, eta hor berriz ere... Ez da beti erretxere, baina hor beti gibelka ere, beti pilotaren gibeletik, beti aldiuntan hasteko pilota horren gibeletik. Eta urdinek erakusten dute, beren ritmoa emaiten dutela. Ritmoa azkartze dute. Bai, eta ziloa ere handitu da. 15 eta 9, nahiz eta Julen depituko falta bat egin du hor, baina bon.
hartzen alitu Ideia errisku ona zen, batzu. baina arriskua. Hartzen alizituen errisku batzu ere. Eta 10. pundua beraz berdentzat. 10 eta 15. 5 pundu txandaren bukatzeko eta partida unan eskuratzeko urdinentzat. Eta beste 5 pundu berdentzat. Hala, berdek hartzen dute tiempo bat, bai. Badakite importanta dela, hauen nahi badute, ala bainan hirugarren txandarat buruz joan. Orain da eta behar dute untsa konzentratu pilota guzietan ere maiteko azken 10 pundu horiek nahi badute beste txanda bat egin. Hirugarren lekuko finala untan. Hala, beti togatzen, izerdiak entzeko eta untsa lotzeko sareari. Depitu ikusi duzen bezala irudietan. Uste duzu Juritza berdeek pusatzen aldutela hirugarren txandara eta moztuko dute urdinak bitxandetan. Bakit baituztela kapazitateak, sinestu behar dute haiengan. Gero nire ustez urdinak iraziko dute, baina berdeak ongi lotzen badira, baute xantza bat irazteko. Emaitza hasteko momentuan urdinan alde da. Urdinan alde da, baina berdeak beti hor ari hukbiltzen. Hameketara teldu dira. 11 eta 15. Ale, matxalen botean. Bizpairu, gertatuko diren bizpairu pundu hauek importanta dira. Edo urdinek falta batzu egiten dituzte eta berdeak hurbiltzen dira. Oai gertatu den bezala, 2 eta 15 bakarrik hiru pundu tipi berdintzeko. Pundua hasteko berden alde izanen da, behar duzkete bizpairu holako berak egin. Konfientzia sartzeko eta zendako ez bigarren txanda hau ere maiteko. Haure untxasko, baina tepitu botatu du bere gorputza. Baina ez da aski izanen, berriz perde izanen da. Zinez borrokatzen dira, ere perdeak pundu horien egiteko. Abiadura emekian balio du. Kusi duzue, tepitu bere gorputza botatu duela eta ere manduela. Eta matxalenek azkar eman du gibelerat eta lehuntan mark berrok falta egin du. Matxalen botean, 13 eta 15. Kasu, emaitza tinkatzen ari da hor. Eta Jakes Bira kuntsasko mozten ezkerraz, eskuineko alderat eta pilota lehertu da. Erran nahi du, 14 teldu direla perdeak. Eta ondoko botean, ondoko punduan, parada ukan dutela berdintzeko. Naiz eta 10 eta 15 galtzen zuten, ari dira horbiltzen, 4 pundu segidan egin duzte, beti hon egiten du konfiantziaren zat, bida Juritz. Bai, hori da. Bila segituko dugu urbiletik pundu hau, Marbero aldua seka pilota honen, Bila hor da, Marbero ere biherren arteko lehia eta Bilaren zanekeziak baina ere maitean, beti bizi da pilota. Eta berrok esatzen ikusten duzuen bezala, ez du lortzen nahi duena egiterat. Eta orain buru berdinketa berdin bat. Jendeak ere bialdiz txaloka, 15 berdin eta konduak berriz zerotan edo berdinketa bat. Beraz, 5 pundutan izanen da azken txanda hau. Ogoietara teltzeko. Eta matxalenek memento txarrian. Zakit behar bat sobera, tarrapataka sobera fitea abiatu da botatzerat, ez du hartu behar zuen denbora domeia da. Zenta berak menperatzen zuen pundu honen abiadura eta Maleruski gaineko aldera joan da eta berriz urdinek aintzina hartzen dute, 16 eta 15. Tatzara Marbero lintzamen eramaitean, joan beharko dusik abilak, ontxara maiten du. Eta edera matxalenek, baina, sara joan entzela, baina ez.
Bilak paretekin, Nutsasko, minan berro hortzen. Matxalenek ere maiten, dupituk urrun eta pilotatzara, bai. Nekeziak alabainan Bilaren zat. Domeia berriz urdinak berriz aintzinat joiten. Hamazazpi eta bost. Urdinek ez dira deliberatuak hirugarren txandara joiteko nahi lukete moztu bitxandetan segidan. Zer dira egin duena dipitu behinan hortzen Matxalen Mendizabal. Eta berriz urdin egin izanen da. Hemezortzigaren puntua. Egan nahi du urdinak bakarrik 2 puntutan direla. Partidaren bukaeratik. Horre efetuak ez Juritza, pilota hortan. Taularen izin da utzitu eta orduan sarera... Xantza pixka batekin egin egan pumpa sare sartu da pilota bai. Bai. Hamasei garrana ez da deus galdurik oinu perdentzat. Atik beharko dituzte kasik puntu guztiak egin ondokoetan. Nahi badute txanda horre main. Matxalen hartzen liuntan. Gehiago denbora hartu du botatzeko eta kostuan emaiten du. Riskurik hartu gabe. Jakesbilak riskoak berak hartzen eta untsa. Matxalenek ezkeraz taularen gainerat. Airetik hartu beharko Mark Berrok. Zer izan da hor, berba elgar... Berriz. Bai, nostoko ere elgar jenatu dute bi pilotariek eta... Berdea parean jarri dela eta aintzineko urdinak ezin izan du jokatu. Biadura emekian ikusten duzu baina elgar jenatu dutela eta ez da garbi da, epailea, ezagutzen duzu epailea ere urguinakoa pentsu dut? Bai, nire adinekoa eta beti txikidatik berekin jokatzen dut. Eta da? Toan Regera. Toan Regera ikusiko duguna, zure orde hemen, hori da? Bai, hori da, eta nik bere lekoa hartuko dut. Zukatuko duzue zuen lekoa. Eta anartean beraz bi urdinak aintzina joiten eta jendeak txalokala bainan behar ba azken punto ezan nen baita finala txipia untakoa. 19:16. Hainan ez da aldi untako izanen. Hau berde baita. Hamazazpi eta 19. Zendako ez hilukaren txanda bat. Nik sinesen dut. Puntuak fite joaten dira, orduan... Bai. Botea badute guai. Aukera irazteko ino. Matxalanek untsa botatzen badu, hartzen badu behar dena izina, badaki importanta dela. Eta bere denbora hartzen du normal den bezala, hamazazpi eta 19 maigira. Untsa botatua. Untsara maiten ere. Untsara mandu Mark Berro eta Mari Usti bere gorputzaren gainera dindako Matxalani. Eta ezin du horreman. Txanda gustugarria ikusten dugun alere. Bai, berdea lehena baino dukio. Ikusten dugu berdeak gehiago sinestu dutela haien txantzetan eta gehiago lotu dira partiari. Ikusten dugu hastapenetik hartu dutela aintzina eta gero pixkanaka urdinak urbildu dira, baina lehen baino berdinketa gehiago izan dira. Huri da, gehiago berdinketak epatzen ditugu, nik markatu ditut hemen bat, biga, hiru, lau, bost eta sei berdinketa, ez da gizki, eta horren buru, emaitza ikusten duzue, hogoi eta hamalau eta hogoi eta hamazazpi, horren buru frango tinkoa. Partikulazki bigarren txanda untan erraiten zinuen bezala, zinez gustagarria izan da. Bai. Bigarren txanda hoi. Beraz, ustakit sarien banaketa izanen da partida unetik landa, Zakit bat ere. Finala guzti landa, ez dakigu. Espantxa dugu behar pilotari bat edo beste diren dela ere gutarat horbiltzerat, beraz zure lekoa utziko duzu eta beraz tukatuko ziste Toan Regerarekin, harrek hartuko dugu zure lekoa, hori da? Bai, hori da. Eta zuek berea hartuko duzu kantxaren gainean.
Txabanki, hala, irudi batzu ikusten ditugu artean izan diren pilotari horienak. Beraz, hala, gana nahi du, Iztapagoiti, behiti, bestiak ere sartuko direla. Eta hor, horiek komentatuko ditugu eta presentatuko ditugu, aurkeztuko ditugu, toan jezijarekin Iztapaten buruan. Hala, artean, balia zazue irudi polute horiek, beti gauza ederrak ikusten dira abiadura enekian. Eta horretzizte izen horietaz, eta Iztapagoiti behiti, ipatzen dugu, hainitz munduko xapelketa, baina hemendik eta hila bat eta erdiren buruan heldu baitauku. Egan nahi du urriaren hogoia irian, hogeita hiruan, enastuko Espalima izoker aste horretan jokatuko dela. Eta pilota horiek momentuan sobera gaztea dira aurten ez dute jokatuko. Baina ondoko urtetan zendako ez, behar ikusiko ditugu hor xapelketa handi horietan ere. Horik denboak eganen, baina aipatzen ginuen partida handi, lehen finala hontan, lehen maileko finala hontan pilotari ederrak badirela eta ala ikusituko hasteko final erdietan, beraz pentsatzekoa da hor Iztapagoiti behiti sumit urtenen buruan, bizpairu urtenen buruan xapelketa nagusiak ere jokatuko dituztela, bai lehen mailan, bai zendako ez munduko xapelketetan. Pentsu dut pilotari bat ere hurbiluko daukula, bere iritziaren emaiteko partida hontaz, ez dakit irabazlea edo galtzalea. Beti interesgarri da, gazte horien ikusmoldea ukaitea, zenta guk gure begiekin hemen ikusten dugu bazterretik, baina barnean jokatzen delarik eta gehiago desberdina da, hori da. Bai. Zinez, bai. Eta beste begi ukaldi bat emaiten du eta denentzat interesgarria da. Bai. Utziko zaitugu beraz Joritza Balaga, nola pastuko da ondoko xapelketa zuetako ondoko hasteak? Prestakuntza, nola... Beste txapelketa bat iruran. Jalean beti? Bai, gailaren 14ean hasten dena eta astero Arabian Markonez partiak jokatzeko. Eta ondotik Euskal Herriko txapelketa hasiko dugu. Denbora berean ere, pentsa dut ikasketak ere segitu behar dituzula? Bai. Bien moldaketa ere, erretzeta zuretako? Horrengoz bai. Eskondi moldatzen ez bai. Hobe. Eskerteko zaitugu Joritz gurekin izanik, utziko zaitugu beraz joiterat kantxarat epaitzeko bigarren partida hau. Eta ikusten dut matxalen hemen gutarat hurbildu dela, beraz lekua utziko dakuzu eta azken aldean ere partidatik landa, final erditik landa hemen ekoan ginuen. Aldi untan ere beraz hor dugu. Beraz, erren dauko pixkat nola sendutu duen partida hau. Matxaren hurbilduko da. Mil esker Joritz eta ikusarte beraz. Mil esker egin zuei eta laizter arte. Mil esker, indosiki. Arratsaldeon beraz Matxalen Mendizabal gurekin hemen partidatik landa. Beraz arratsaldeon zuri. Berdin. Aldiuntan ere galtzaile maleruski, beti berda galtzale bat eta irabazle bat. Eta beti ni galtzailea. Baina partida finalean heldu zira, hirugarren lekuko finala, baina ez da gizki alere. Ez. Beraz partida hau nola senetu duzu? Hasieran nahiko urduri. Sustut lehen txandan ikusi dugu puntuak frango laburrak ziren eta intentsitatea sentitzen zen. Eta faio asko, hasieran urduri eta faio asko, baina gero aurrera junda ginen, lasaiago eta pixkatu beto, baina alare ez da nahikoa izan. Lehen txandan barkarrik berdinketa bat ikusi dugu bi puntutan eta gero aire zairi joan dira urdinak, irabazten zuten
zuan markatut, 10 eta 3 ibazen zuten airezari joan dira, eta gero alere bukaeran hurbilu zirezte, hemezortzi, hamasei eta hameka, hemezortzi eta hamalau, beraz, bazinuten espero alere esperantza bat, pixka bat, zendako ez, bigarren txandan hobekiago egiten antzinutela. Bai, aber, ez inoiz ez da utzi behar partidoan naiz eta 20 huts galtzen gun, orduan alda nahi behar da beti, Eta bigarren txandan ikusi dugu, hastapenetik hobekiagoa izan zireztela, zenta usu, sustu lehen hamarretan, zuek zinezten hain zinean. Bai, baina. Zomita berdinketa ere ikusi dugu, bost berdinketa, eta joko gehiago ikusi dugu ere, gu gehiago placer hartu dugu guk ere. Bai, eta barrun nobeto ere. Hala. Ikusi dugu Julen Depituk okoan dituela nekeziak bere botearekin. Hainiz, bote egin du ezkerretik ezkerrerat, falterte egin ditugu. Hala, beraz, zuendako hobe. Eta Jakes Bilak ere mentuatez falta batzu egin ditu. Hala. Bai, baino. Baina, horren buru, Julen Depitu eta Mark Berro beraz xapeldun hori da. Bai. Hala. Gula garren eta jazta. Beste momentu baten izangoa. Xapelgo hau nola izan da zuetako, nola segitu duzu, txapastu da, nola zen? Arkatu, errepikatu. Xapelketa hau orokorki, nola pastu da, noiz hasi zirezte duela aste bat iraundu, xapelketa gehiago? Abuztuak 18-tik, iraiak 3 arte. Ados, ez jan edu, kasik bi aste betea izan zirezte. Bost partida. Bost partida jokatu dizue, bai? Multxoko batzu, eta Multxoko 3. Bai? Ez, bai, 6 partidain jolastu dugu. Multxoko 3. Finala laurdenak, pentsa dut? Bai, erdi finalak eta 3 laugarren postua. Hala. Zuretako, lehen aldia da mailo horretarat heltzen zirela, finalarat? Finala, bai. Bai? Bai, baina aurreko urtean txapelketa jokatu nu, baina nahiko bastante okerra. Ados. Ondoko orain sigidan nola izanen da zuretako txapelketaren sigidan nun jokatuko duzue ondoko partidak? Oain irurako festak datozela, xare irekia irura jokatu behar dugu. Eta gero iparran... Eta txapelketa berezi bat da, ala bakarrik partida bat jokatuko duzue? Ez, txapelketa bada, lau bikote. Noiz izanen da hori? Gaur hasia nagusik, baina gu urrengo astean hasiko gea. Eta gero iparraldeko liga eta gero Gipuzkoako txapelketa eta gero segunda nola iteten temporada, beste batzuk etorriko ja. Ados. Oino pilotan hartzeko aukera hainitze beraz. Bai. Hori. Xarbanki, mileskerra handi bat erranen dautzugu, pausazite, mileskerra arat etorririk, eta untxasegi. Berdin. Otuko egunak hartzai, aio mileskerra mentzalen. Beraz, matxalen beti gutarat horbilu dena bainan bere iritziaren emaiteko partida juntarik landa. Ikusten duzue beraz partida hunen irudi batzu oinu zuen pantailetan. Iztapat goiti behiti beste pilotariak ere hor dira eta deia berotzen ari dira finala haundiko, lehen mailako finalaren zat, edo finala nagusiaren zat, lehen lekuaren zat barkatu xalkatzeko. Eta hor gain dugu, alabainan lau pilotari ikusi ditugunak deia joan hortzegunean eta finala erdiak joan dituztenak. Beraz, aldiuntan kolore pixkat kambiaketa, zenta Xan Guillemen eta Andoni Castera grisa zaiz ziren, hor pixkat grisa eta urdina beltza ez balidera sobera untxa agertzen, beraz aldiuntan arroxez edo lirandiaz hariko dira Xan Guillemen eta Andoni Castera, beraz horiek istapagoiti aurkeztuko ditugu. Hala. Behitzaz erraiteko ere bi pilota partida horien artean. Pilotak sikituko duela Kanalduden. Kanalduden alabainan pilotak sikituko du eta datorren astetan ere ikusiko baitituzue pilota partida handana bat. Bai xarean izanen dira berrian Euskal Herriko xapelketako finalak
azaroan izanen dira. Azaroan ere izanen dira eskuskako finalak, bidan azka. Beraz, horiek jokatuko dira horre ikustez Dona Paleon, azaroaren hogeita zazpian inguru hortan. Eta berantxago, izanen da turno handi bat, ehungarren urteak izanen baitira Euskal Herriko ligarenak edo batzordearenak, eta hor gauza beriziak izanen dira, baina hor hementoan goizegida ipatzeko eta segur da ukanen dugura oino parada ukaiteko horietaz mintzatzeko. Zenta urte undarrean izanen da. Hala, anartean zuzenean jingira trinketuntarat eta ikusten duzue pilotariak ere hor direla berotzen ari. Eta enekin beraz lagun berri bat partida honen komentatzeko. Toan Regera, arratsaldean Toan. Julen, barkatu. Julen. Uste nuen, Toan din behar zela, baina Julen zuzira din. Beraz, zuekin ikusten dugu, aurkezten altzira pixkat? Barkatu. Barko. Hala, uste nuen, zu komentatu zen, onortik ginen da, Toan hori da. Beraz, partida hori, zer diozu, nola izan da zure goztuz? Bo, aski untxartzen ditu naiz, eta kontente maitzaz, hori espero nuen, eta bikain. Zure botearekin nekeziak ukan dituzu alere, ikusi dutugu hainitz ezkerretik ezkerra jo egoiten zilura, eta nekeziak ukan dituzula ezkerretik eskuinerat jo egiterat, hori da? Gero, jakes zagutuz, ez nuen beti eskuineran txakatu naiz, eta banakien eskuineko murronkituz, hori eskuineko paretarekin mina handia eginen zigula, beraz, ala ere, albezain bat erdirat txakatu nuen, ezagutzen baitut, banakien obezela hori bere aurka. Astapenean, hasteko aire-zaire hasi zirezte, lehen txandan bezala, aire-zaire joan duzue, 13 irabazten zinuten, eta aipatzen zaukun matxalen zure ondoan zenak, eta horrek erraiten zaukun, piskat urduri zirela eta piskat beldur zirela zuen kontra, hori da? Hori janetu duzue zuek ere? Ezakit, ez bereziki, baina... Piskat jakasbila bezalako bat, ikusten ginuen, gehiago gibelera eta izela, eta etzela entzinatzen sobera pilota partidan. Ez dakit, ez du usaia maite du botean gibeleko pareta eta gero hartza pilota, eta ez dakit hori da bere jokoa, eta ez dut hori atxeman, ez dakit. Bigarren txanda komplikatuagoa ere, urdinak perdeak aintzinean hasi dira. Eta hor, alere, ez dituzue utzi sobera aintzina hartzerat eta hainiz berdinketa izan da. Partita hartu ditugu 5 punuen ustez, 15 inguru. 15 eta 10 irabazten zuten, hori da. Eta horrek, alere, lasaitasun piskatu zigu, eta anartean, alere, urbildu dira, 15 berdin egin dute. Eta alere, atxamaitu zuen indarrak oino burratzeko eta bitxanetan mozteko finala hori. Bera. Bibazu hasteko? Mil esker. Sei partida jokatu dituzuz xapelketa honetan? Zuk ere? Hori bai, sei partida. Nola senditu zira? Prestira ondoko xasuraren zat? Untsa torneo simpatikoa zen, eta xasen berrenen zat ongien, ustez prestakuntza edera zen. Zuk ere hasiko zira, pentsu dut, Euskal Herriko xapelketa urte hilabete hundarrean, pentsu dut, hori da? Eta zuk eskolaren aldetik, estudioaren aldetik, untsa arribatzen zira bien egiterat? Naiz hemen inguruan izanen, hastegunetan, baina hastegunetan bai sartuko naiz entrenatzeko eta partiduren zatu. Hori egiten zinaukun, joden, ostegunean final erdietaik landa, hori da? Hori da. Prestakuntza, zer da zuretzat fisikoa ipatzen zinuen ere, ez dela bakarrik pilota ere maitea sarearekin jostatzea, baina prestakuntza ere izan behar dela fisikoki ere, muskulazioa edo... azkartzeko eta ez, sarean jokatu gabe egoiteko uda hontan, eta fisikoki prest zaiteko. Behar fisikoa ipatzen dugu, lasterketa eta aintzin egin duzu hori, orain kasik berantekida egiteko? Nik ez dut bereziki hori egin, baina naiz gaizki senditzen hor kantxa gainean, eta fisikoak segitzen du, beraz, ongi.
Sareak aipatzen genituen, sareak bereziak dituzue, nola hautatzen dituzue zuen sareak jokatzeko, elkarteak emaiten dizkitzu, nola pasatzen da? Nik sare hori aspalditik dut eta bakotsak gure maneran soka moldatzen dugu, batzuk nahi gaute gogojagoa, bestek bai guriagoa eta guri bakotsak bere arabera egiten du. Eta eman zaun, zure sarea, zure hariak eta noizetik noizeat kambiatzen dituzu, ala beti bera dituzu? Ez dira kamentzen horiek. Beti atxikitzen duzu bera, ez dira lasatzen beti pilotan arituz? Bai, batzuan lasatzen da, baina Jean-Louis konpontzen dizkigu badak egiten eta soka berzongi maiten digu eta egurra ere batzutan konpontzen du. Bai, hala. Besarmanki, gehiago jakin dugu sareetaz eta sarearen teknikaz. Beraz, eskerteko zaitugu Julen Hunat urbildurik, oino bibazue. Min esker. Eta segituko dugu publikoa ere prest da, beraz, Iztapagoiti behiti segituko dugu beraz bigarren finala nagusia aldiuntan, Toan Jezekarekin, hori da? Bai. Mil esker Julen eta ikusarte. Esker, ongi segi. Bai, zuk ere ondo, txasegi. Hala, beraz, Iztapagoiti behiti orain hasiko dira beraz pilotariak, denek ere goitatzen dute, ejan duten bezala. Eta finala nagusirat joanen gira Iztapagoiti behiti. Hala, egan nahi du, lehen finalak frango, pixka bat iraun duela halere, beraz plazerikin ikusi dugu finala hori, sustut bigarren txanda hori. Hala bainan, pundu ederrak eta berdinketa handana bat izan da. Hala, beraz, Toan Jezeka Iztapagoiti behiti gurekin ginen dauku. Eta berekin eginen dugu pilotari horien aurkezpena. Juntatzen bali mazirezte gutarat, hoitaraziko dutzuet hemen girela urruñan, xapelketa unen segitzeko. Eta hor, alabainan finala haundia izanki, pixkat gauzak eman duzela plat tipiak haundien gainean, haundien barretan erraiten bezala frantzesez. Hala bainan, pilotari gazteak, urruñarrak taldeko pilotari gazteak hor ditugu. Eta hesi bat hori eginen dute, lau pilotari horiek sartuko direnak beraz kantxaren gainean. Urruñarrak taldea, bat dira pilotari handana bat, bai sarean, bai nesketan ere jokatzen direnak. Eta hor, ukanen dituzue, zuen aintzinean, beraz, pilotari horiek horrea emaiteko. Hala, anartean, hurbilu dauku ene kanarat Toan Jezeka, beraz, arratsaldean Toan. Txaldean. Hala, ikusi zaitugu ostean hurbiletik kantxaren gainean zinen, eta aldatu zirezte Joritzekin, Joritz jautsi da, eta zu goiti dintzira. Beraz, guzu etzaituko ino ezagutzen kanal duen, beraz, proposatzen dut aurkeztea, pixkat nortziren? Toan Jezeka eitzen nahi, zogei urte ditut, eta urruñarrak taldean jaizpirotan. Bere ziki sarean, alizira joko garbian ere? Ere bai, Joritzekin. Joritzekin, beraz, lagun handiak zirezte, kantxan eta bestalde ere. Hori da. Hala, utxa. Beraz, zuk ere parte hartu duzu xapelketa honetan? Bai. Iban Kasenekin, Kleman Kasenekin markatu. Eta lagunetan galdu dugu. Beraz, hori da ikuszaile eta laguntzen dugu antolaketan. Besarmaki, hala. Hala, urruñarrakeko pilotari handan bat ikusi dugunaz, eta hirugarren lekuko partida horretan hiru urruñarra bat ziren, eta lehuntan hemen ikusiko ditugu badira bi urruñar, behar zartuko gira emeki partida unen barnean, eta bainan zuk presentatuko dauzkizugu pilotari horiek, Iztapagoiti behiti sartuko baitira, haizu zeinan sartzen dira, ikusten guztuen bezala. Hala, San Guillaumenekin zuen lehen pantailetan, lehen planuan agertzen dena, eta hesi bat horre alabainan pilotari hurientzat.
Finala haundiaren dako, ala bainan piskat forma gehiago emaiten baita. Benetako ikusten ditugu neska batzu sarearekin, baina neskak ez dira, baita ezpada sarean, ari dira? Neskak palan ari dira. Hala, bakarrik sarea emala maiten dute, baina mementoan ez da bat ere neskarik ari sarean ez? Urruñan ez. Beste elkartetan badira ere? Ametsan bakit baiet, hiruran. Eta hemen ez. Ados. Momentuz. Hiruan ari dira eta egualdean badira gehiago neskari direnak sarean? Nik bakidanik hiruran bakarrik, baina berroa esteretan ere ba. Badakit eskuska ere badira neska batzu ez dira hainiz, baina batzu badira gero eta gehiago bai. Oino sarean ez da oino heldua neskarentzat hartzeko. Hemen ez. Hori dura. Hala, beraz, ikusten duzu irudiak edo argazkiak hartzen dituztela xapelketa juntakoak. Hala, baina hasiko dira estapat goiti behiti eta orkezpen ofiziala egiten baitute, bai babeslena eta bai pilotariena. Xapelketa hau segitu duzu, beraz urbiletik, zuk ere toan, bestan dena, hala? Eta urruñarrakek hirugarren aldikotz prestatu du xapelketa hori da? Hori da, hirugarren urtea. Hala, egan behar da norden urruñarrak taldearen gibelean ere hainiz okupatzen dena xapelketa guntaz, behar da bere izena... Salbat du Peru, mikroan nor. Hala. Eta gero, Jean-Le Peru gorria entrenatzailea eta Xabi Tapia. Hala, beraz, hala. Dira, beraz. Behar da eman laguntzaile horiek, hala baina bestenaz pilotaritake deus, bizten da laguntzaile horiek garbe eta horiek ere balio dute pixkat bere izena emaitea aldi batzutan. Zenta aipatzen ditugu usu pilotariak, baina pilotarien gibelean ere badira hainitz arduradun eta hainitz denbora pasatzen dutena kantxetan eta trebatzen eta pilotarien heltzen eskun eta ezker. Beraz, horiek gabe biztena pilota editakela deus edo editakela orain den punduan apaintzeik ere. Hori da, bai. À l'extérieur des plateaux, va aller directement à la recherche. Loulé a été la première française incluse dans un essai clinique pour limiter les effets... Ikusten dugu Peio Dufo ere ezagutzen duguna hor dugula, baina bera ere laguntzaile gisa edo beti sustengatzaile gisa hor dena. Baina berak ere bere borroka ere maiten du, bai bere alabarentzat, bai hainizek ezagutzen duten eritasunaren aurka. Eta beraz, sari ere bat joan duena, bizten da eritasun horren bila, eta beharrezkoa da biztan dena. Destu eder bat beraz ikusten duzuen bezala. Azken argazkiak eta istapagoitzi behitze hasiko dira, segidan sartuko gira zendako ez giroan. Aipatu dugu bi pilotari urruñak izanen zirela, eta beste bi izan dira kanpoterrak, bat izanen da Aviron Baionetaldekoa, eta bestea ametsa pilotakoa. Ametsa pilota, hainiz aipatzen dugu, gurekin zen laguntzailea ere jonen hortzegunean finalerdien komentatzen, eta pilotariak ere handana bat izan dira, eta hor ere pilotari bat ikusi dugu. Ezakita irudi batzu baditugunez pilotari hurienak behar aurkezteko, edo beste zuzenean eginen dugu irudiekin. Beraz, hor izanen dira, beraz, urdinak presentatzen ditu, beraz, urdinak urbiletik kusiko ditugu behar bada, ez baitez bada. Beraz, zurekin beraz, Toan Regera aipatuko dugu, beraz, urdinez izanen dena pilotari gazte bat, eta hainiz gauza erakutsi daukuna xapelketa hankan eta partikulazki, eskoa altxatzen du, baditu bere zaleak, beraz, nor da hori, Toan? Osan Pero Gorria.
Osan Peru gurria, gazte-gaztea. Lehen urtea torneo egiten eta deia finalean. Hamala urtetan, zinez gazte-gaztea, plazera egindako ere zure lekua hartu duena. Untsa ezagutzen duzu dutuan? Osan, bakatu. Hala, pilotari hainitzi maiten duena, ikusiko dugu zer egiten duen, eta aldiuntan egun norekin jokatuko da? Oier Iturbe ametsako pilotari bat. Hala, ametsako pilotari bat, beraz 16 urte dituenak, eta berak ere sariak badituena? Bai, bialdiz Gipuzkoako txapelduna. Beraz... Gipuzkoako xapelketa joan du bi aldiz, 2019an eta 2022an. Grabdin ere xapeldun izan da. Bai, aurten. Bai, aurten, berri-berria, beraz, ekipa pudite ikusiko duna, eta parian, rokan dituzte arrosez? Aurrelari aurrinakoa, San Guillemean. Bera ere ikusi. Lehen urtea, aurrinan, eta Andoni Kastera. San Guillemean 18 urte. Eta hori minimo mailean izan da xapeldun 2019an, hori da? Bai. Eta bera hariko da? Andoni Kasterarekin, lehengo urteko txapelduna, eta urtengo Frantziako txapelketaren irabazle bigarren mailan. Beraz, jokalari biziki ona. Bai, zinez, erran behar da, finalerdietan bi pilotari ateratu dira lauen artetik, bat izan da Andoni Kastera, zinez aniz gauza erakutsi dauku bi besuekin eta zinez pilotari argunt betea da eta aniz gauza badazki egiten. Eta parian Osan aipatu duzuna, Osan Perurena altzuet, bere 14 urterekin ere erakutsi dauku zinez mentuatez emaiten altzuela bizitasuna eta abiadura handia pilotari eta bere gain hartzen zuelarik zinez pilota biziki efektitzen zen eta trenkatzen zuen usu pundua. Bai. Hori da, beraz pilotariak prez dira ikusten duzuen bezala, kaskoak ere soinan eman dituzte, beraz horrek egan nahi du, iztapa goiti behiti hasiko direla. Hasia da. Bat eta huts, eta lehen pundua izanen da, arrosan alde, jaen dugu arrosak, edo lilandiak edo nitakita, hautatuko dugu arrosak, beraz arrosez errepikatzen dautzuet, hariko dira, beraz San Guillemen eta Andoni Kastera. Eta beraz, beltzez, Osan eta Oier Iturbe. Eta lehen bi punduak klaren alde, xurita beltzak, hola simpleago izanen da. Beraz, San Guillemen botean, hirugarren botearen zat, 2-0. Abiadura haundia eman duena oinu Osanek, baina pilota hoi? Sarera direktoki. Baina sareat beraz, bizana, falta dela. Eta pundu berri bat xurientzat beraz. 3-0. Hortziko ditugu pixkat pilotariak neurtzen, lehen pundu horietan. Importanta dira beti lehen punduak, hori da elgar... Mantxetan gainera biziki importanta da, ongi sartzea partidan. Eran fite pasten dira puntuak. Beraz... Iduritu dauku partikulazki finalerdietan pilota argun bizia zela eta punduak argun labroak zirela. Zuk zer diozu beti pilota horrein biziak badira? Pilota desberri batzuk baitugu. Eta beraz jokalariek hautatzen dute haien pilota eta hautatu dute bizi bat. Haiek hautatu dute, baira motelak, baira... Depende partietaz. Batzutan motelago dira, biziago. Ados. Haiek hautatzen dute partia baino lehen. Eta susut partida finalerdietan iduritu dauku ni hasteko pertsonalki biziak zirela pilotak. Pilotak da edera bat egin duena Osanek ezkerraz, baina ezkerra baita, beraz lehen pundua egiten duena. Bat eta lau beraz. Ikusten duzu abiatzen botatzera eta Osan.
Ze gauza pilota erakutsi daukuna hori joekin baitu eskuineko alderat eta zinez pilota biziki lehertu da eta apal egon da eta Maleruski Andoni Kasterak ezin du eraman piga eta lau. Ikusten ginuen Osan Perugorria altzuet ezkerra zela. Berba, anteil bat gehiago emaiten du, sustut botearekin, zenta gehiago kurutzatzen alu, gehiago jokatzen alu, zer diozu hortaz? Xakearen zat bai, erresago da, gehiago itzultzen da, beraz zailago eramateko. Baina ikusten dugu bezala, Andonik belan bizia ongi da, beraz. Ez da sobera problema bat beretzat. Hala, eta Xuriek berriz pundu hartzen, naiz eta 2 pundu egin dituzten beltzek. Baina, lehuntan, berriz Xuriak botean, Xan Guillaumenekin. Hala, abiadura emikan ikusten duzue azken pundu hau berriz. Eta Maleruski, Xuriek ezin dute bildu ahal izan, beraz urdin izanen da. Biziki fite egiten dena, baina fite itzuli dira ere Xuriak. Eta bai, japatua izan da, pilotaren salutasuna. Ikusiko duzue, eta hor, ez da aski fite baztertu Maleruski Xan Guillaumen, eta beraz zangoetan gelitu dako pilota hoi. Hori izanen baita urdinen alde. Hale, urdinak urbitzen ari berriz. 4 eta 5. Hoiatik, hoi txusia zen, zer duzu hortaz? Boa, xantza pixkat, behar da. Hala, beti gaiten ginen gauza ederrak erakusten zaukula gazte horrek eta hala, zinez, biziki untsa izela, hor, atik, ez da sobera, ez du ardi etxin nahi zuen bezala, apantzeik ere. Hale, Xuriak entzinean beraz, 4 eta 6 eta 4 bakatu. Eta pundu berri bat segidan. 7 eta 4. Oinokoan sobera pundu luzerik, oino pundu motzak. Mai, biziki. Untxara maiten du ez? Untxara maiten du bai mujurat, bainan. Xarera, direktoki, beraz, falta. Xarera direktoki, beraz, falta. Eta pundu berri bat beraz Xurientzat. Eta Xuriak aintzina joiten. 8 eta 4. Hale, Xan Guillaumen botean. Ustean ipatzen ginuen botea egimertzela gehiago pumpe haundi bat eginez eta goiti gainetik hartuz. Hor ikusten dugu, Xan Guillaumenek gehiago bazterretik hartzen duela. Eta ez duela hainbeste gainetik basatzen. Hartzen. Pilotari bakoitzak bere sakatzeko metodoa. Bere gestua. Hainitzak egiten dute aldetik. Batzuk gainetik, beraz. Xan Guillaumenentzat gehiago bazterretik da. Hori da. Behan artean urdinek egin dute pundu bat eta hurbiltzen dira berriz 5 eta 8 tarat. Eta zorrotza oino egiten duena Osanek. Eta zer diribatu du judiak ez segitzen du punduak. Biziki fite egiten zen. Abiadura haundia emandako pilotari Andoni Kasterak. Beraz, 9 eta 5. Deia, lehen txanda unen kasik erdia bukatua. Bukatua edo hurbildua pilotariak hasteko. Puntua. Zegertatu da hor, pixkat hurbiletik gaiten daukuzuz, eta biziki fite joan da? Hemen maunte kamera bat txapa azpian, beraz pankupe ukitzean eta kamera ukitzean puntua ematen dugu direktoki. Zaila da ukitzea, baina... Ezin da segitu? Ezin da segitu kutsa ukitzen duelarik? Deliberatu dugu puntua ematea ukitzen duenari. Hori deliberatu duzue zen artean eta pilotariek badakitea laute hori.
Hala, behar ba leku txarrean eranen dute Zumitzuk kamera hori, baina guri hasteko irudi ederrak egiten dauzku batzutan. Ja, bai, biziki. Eta hor bali usti, Osanek ezin du eman pilota hoi. Beraz, berriz xuri izanen da. Xan Guillemen eta Andoni Kastejaren alde. Hala, uste duzu, Osanek ezin duela eman pilota hoi. Ikusten dugu, Kastera gehiago ari dela Gibererat buruz, Oier Iturbe Molinari buruz. Eta entxatzen dela behar ba... Osanen gainetik pasatzea, ez da pilotaren barnean txar. Ebeo, astapenean, hasteko untxa erreusetzen dako. Zenta haintzinean dira, 11 eta 6 beraz. Jandako aire, baina ez... Oierrek itzulian hartu du pilota hoi. Pilota edera Kasteraren zat, eda maiten azkar Giberera eta aldiuntan ere ezkerriko paretaikin, nekeziak ukanen ditu, eta bai, nekeziak ukan ditu Oierrek eta ezin du eraman pilota hoi. Beraz, berriz beltz izanen da pundu hau. 12 garrena eta 6. Pilotarien horien kontra izan zira zu multzuko partidetan toan? Beltzen aurka galut la final laurdenetan. Bai. Eta txune aurka ez da inseritu ez. Pilotatzara hor bazuen Andoni Kasterak eta Maleruski ez du ere man izan. Xurien alde izanen da. 7 eta 12. Eta zara bai, zara zen Kasteraren zat eta alabainan, sartu da sarean, pompa sare. Egan nahi du, 8. Pundua ukanen dutela beltzek. Ez dira urkun ere beltzak, Giberetek dira, baina beti segitzen dute eta ez dira sobera lasatuak alere, beti segitzen dute mugimendua. Fite etortzen dira beraz. Beti bizi pilota. Hor, Osanek bere gain hartzen duela jokoa. 3 pilotak da segidan, baina ez... Alta. Kesu, Osan, alabaina nahi duke abiadura haundi gehiago eman pilota horien, nahi duke moztu haintzinetik, baina ez da saristatu izan zen, eta eskuineko aldera eta eskapatutako pilota hoi, Magaren gainean jindako. Eta piskator agresiz kestatu da eta berriz eman dako pilotakada bat. Finala bat erran behar da beti berezia dela eta piskat badela intentsitatea eta burrakoa, publiko gehiago eta berrila zainak atxiki hori da. Jokatu dituzu pilota finala batzu? Batzuk, horko torneoan lehenko bifinalak egin nituen. Eta kitzeren finalizatea beraz. Ez da beti eixe, finala bat, erretin da beti berezia dela eta beti ala da. Edo zuen finala izanik ere. Finala bat beti finala da. Eta beltzak urbitzen ari, hiru punduetarat baitira. 10 eta 13. Xuriak oino haintzinean. Bote zorotza oino itzurikatuz txapa. Botea eta Magaren gaineat entzun duzuen bezala sobrazi zuen pantailetan. Horrek egan nahi du, bakarrik 2 pundu txipitan direla beltzak. 11 eta 13. Osan, gaitzako holdarra hartzen botatzeko beti, beti. Pilotari guzietarik, antzinari guzietarik, berak hartzen du hanbeste holdar, Bai. Bakarra da zinez, lastazka joiten dena
Irabazteko goa bau, bai. Ikusten da. Eta Suriak lanjera segitzen dutelarik, esenditzen dutelarik, berriz pundu hartzen dute eta berriz bote hartzen dute. 14 finala handi untan. Eta segidan bote bat sartu du. Ez dut untsa ikusi duzu ze pasatu den hor atuan? Sakean mandu pundua. Ados. Oierrek ezin izan du eraman, bera. Berriz abiatzen da Sean Guillemen botatzera eta luze eta gora. Eta untsa eman du Seanek pilota hori, bizi-bizia. Eta Seanek ezin du bildu alizan. 12 beti 3 pundu. Berdinduko duten. Seanek hartzen du berden denbora. Abiadura handia oino. Zulian, eta. Sake falta. Labur egin du, mila? Majaren aintzean... bai. Ez du pastu. Hementu txarrean, zenta Suriak entzina joiten dira 16-etarat. 16 eta 12. 4 pundu tipi lehen txandaren joiteko Surientzat. Estu edera erakutsi daukuna hor Oier Iturbek. Itzulian jonen da berriz Oier Iturberentzat, eskuineko aldera taldiuntan, alduen bezala Eta. Domaia. Domia, zigaiten duzuna entxatu da biltzera talea. Osan itzuen nahi pilota utzi, baina ezin du eraman. Baina hartzen da emaitzan Suriak entzina joiten direla eta horbiltzen nahi direla hogoietarik. 17 eta 12. Sartzen untsa osan. Sartzen eta pundua egiten. Bere ezkerrarekin. 13 garena. Aleria, Suriek badute antzu gehiago eta nik ez dutut sobera landerean ikusten txanda hontan. Dion behar lukete alere. Bai. Tempo bat behar bada pilotarientzat, ala baina ikusten duzu emaitzan importanta dela, ez dela oino bukatua txanda hau. 3 pundu gelitzen askote egiterat Suriek. Eta besteak ez dira urrun beraz, ez da bukatua. Bote bat edo beste, eta fite egiten alute berdinketa bat. Sean Guillemenek berden denbora hartzen, untsa hatsa hartzeko. Berdin ere, untsa lotarazteko osarea edo izerdiaren zat ere... Hori da, bai. Ez lehatzeko osarea. Bai. Importanta da, beti untsa eskoan untsa menpera dezazun zure sarea hori da. Bai. Aipatzen gintuen kolpadurak edo zauriketak hainitzeldu dira ukotik, haintzinetik, besoaren haintzinetik hori da? Hainitzez, baina gertatzen alda. Beraz, lehre kasu egiten dugu. Bezen zirezte batzutan mikuaren ikusterat edo kinearen ikusterat gauza berezia batzun egiteko, lasaitzeko eta hola partida... Bai, gertatzen da, ez ongi berotzea edo hola eta fite minuka egitea bortxatuz edo... Beraz bai, askotan. Dira, ariketa bereziak egiteko eta berriz lekurat emaiteko. Depende ezinen kolpadura, baina askotan behina da, beraz bai. Hala, eta behan artean, segitzen dute Suriek, eta ari dira emeki hogoietara torbitzen. 18 eta 13 baitira gure pilotariak. Eta aldiuntan, bai, falta ezan duten bezala. Ala baina joan da, majaren gehineko alderat hemen behagiran onduan. Behagia hona da, baina gibelekoa
falta da Margaren gaineko aldia. Azorreka nahi du urdin dela, eta urdinak beti hor. 4 puntutan. Ale, Osan Perugorri altzuet botean. Eta botea sortzen du. 15 eta 18. Pariguak frango idekiako ino, ez da deus jokaturik, ez da deus eginik lehen txanda hontan. Itzultzen alda, naiz eta oinukoan ez dugu berdinketarik ikusi. Beti suriak entzinean izan dira. Baina txenitzen dugu, itzultzen aldera fite. Biziki bai. Kasuai, hartzen du berden denbora. Ai, bai. Zukere publikoaren giza, edo egin du, entzun dugu, handi bat hor, domeia da, hala. Artua zuen, bere denbora utzia zuen, goiti joiterat, eta bazuen aizina guztiak, gehiago ezkerra da, beraz, eskuineko aldera joiteko, menan... Pilota sobera edera. Bai. Hori gertatzena maiz. Jandu, hunkitu joa entzin. Eta beraz, azken pundua xurientzat. Eta falta joiten da, horrek egan nahi du, hogoi garen pundua. Xurientzat izanen dela hori da. Lehen txanda, beraz, finala nagusi hontan, lehen lekuaren zat. Xurientzat izan da. Hala, aipatzen ginen lehia handia izanen zela Andoni Kastera eta Osan Perugorri altzueten artean. Lehen txanda hasteko Xurien alde joan da, Andoni Kastera eta Hasan Guillemean. Hala, ez da deus erraiteko, mesitua dute. Untsa izan dira. Hala, ez dakit ze utxin dakoten egeran beltzer, baina, bon. Usiko bigren mantxa. Hala, gauza... Deus egina, beraz. Gauza guti aski zen, partida izultzeko, zinez, mento batez, 3 puntutan ziren, 18 eta 15, beraz, senditzen zen, gauzak itzultzen altzirela. Biziki bai. Domeia da, Osanek azken pundua zinez partidako pundua zuen, eta hor jandu. Gertatzen da. Hala, gaztetasuna ipatzen ginoen, bakarrik 14 urte dituela, oso gazte-gaztea da. Biziki bai. Turne guziko xapelketa guziko gaztena da, bestenez Osan, bai? Xapelketa guzikoa. Bai. Mengoa bai. Hala, gara, azpimarratu, hala. Zinez gauza edera dela pilotari gazte horrentzat, urguñarrak taldeko horrentzat. Eta ikusten dut bere emaitzetan, deia 4 aldiz zanera Euskal Herriko xapeldun, eta beste 4 aldiz Frantziako xapeldun. Hori da bai. Zinez emaitza bat, emeia emaiten duena, bakarrik 14 urtetan hori dena. Hori da. Hala, toan, zurieri horako zerbait desiratzen dautzuet. Nik ere. Hala, eta anartean beraz, pausu tipi bat hartu dute pilotariek. Pilotariek hartu dute pausa tipi bat, eta segidan beraz lotu dira bigarren txandarat. Eta mementoan lehen berdinketa egin dute. Bat berdin. Bat berdin hori da toan. Bat berdin, eta aldi honetan Osan botean. Ote zorrotza, Eta aldi honetan beltzak aintzinean. Nostuko lehen partidan ez dira sekulan aintzinean izan. Lehen txandan dakatu. Ez. Eta hor aintzinean pasatzen dira. Biga eta bat. Ale Osan. Nekezia, bai. Etik ibeleko pareta horrekin nekeziak usu pilota lehertzen da, hori da? Zulean eludelarik? Bai, hola, Andonik ez du pilota bortxatu beraz. Ibeleko paretan hiltzen da pilota eta jammer da bila. Lehertzen da pilota eta nekeziak biztan dena. Eta bigarren berdinketa bietan, lehenan izan zen. Biztan dena. Eta hor, bi berdin beraz, lau pilotarien artean. Pilota edera Kasterralentzat Gibel.
Eta hor, Oier Iturbek utxe egiten du pilota hoi. Beraz, berriz Xuriak aintzinean. Lehen txandan bezala. Mementoan ez dugu ikusi hiru partida zabaldu ditugu Kanaduden, bai bi finalerdiak, bai hirugarren lekuko partida, eta mementoan ez dugu seguran ikusi hirugarren txandarik, beti bietan gelditu da. Azken herri finaletan hor, begia bizkifite joan dela. Bai. Bigarren txandan, bigarren finalerdikoan hurbildu dira, baina ez, bigarren txandetan joan da, eta ez da sekuran izan. Kusiko, orko finalan, kusiko. Ez da deus egina. Eta nartean, Xuriak aintzinean. Goitarazten dutzuet, ikusten duzuen bezala, Xuriak joan dutela lehen txanda hoi, Hogoi eta Hamabost, Xangillemen eta Andoni Kasterak. Eta hoi, atik Andoni Kasterak gaineko aldean eman du. Beraz, hirugarren puntu bat izanen da, beltzen alde. 3-4. Otatzara, aldiuntan jali da, eta untxara eraman du Oier Iturbek. Aintzinatzen da guai oian. Oier, zakatu. Eta Andoni Kasterak, maleruski, txaparen gainean geldutu da, pluto hoi. Zer nahi du, berriz beltzak hor direla. Berdinketa berri bat lauetan. Hale, betzen da botatzerat. Jamer da tekniko pixkata ipatzeko, pilota guztiak joten direnak taularen gaineat, ezkerreko eskoarekin bitzen ditugula dizutuko zuela. Pilotak ezkerreko paleta ukitzen efektu hartzen du. Jaitik beti eskatzen gira ezkerreko eskoarekin hartzeko. Eta berdin eskuinera itzultzen, beti eskuinerarekin efektuen gatik. Ocean berriz botian. Eta bai, segidan sartu da sarean, pumperik egin gabe. Horrek egan nahi du berriz berdinketa bat da dugula bostetan. Mementoan ahunt tinkatua partida, emaitza. Biziki bai. Zulian hartu beharko Oierrek, bai untxa. Kasterak, abiadura emaiten, baina ez du pundua emaiten. Bere gainea jindako. Xan Guillemeni pilota hoi. Eta asarrea alabainan. Berak galtzen baitu pundu hoi ikusiko duzu abiadura emekian. Uste baino fiteago jindauko bere gainerat. Eta beraz, beltz izanen da. 6-5. Untxasko eman zuen eskuin, baina untxa joan da zika ere. Bai, biziki. Kusi zuen. Sekundu pulita erakusten daukutena. Zinez hor, partia ust. Gertatu dako hor. Eskatu izku dira zen, eta Tampez erori da, ez du deus beharrik, kusiko dugu abiadura emekian behar bada. Pam, erori da, Tampez, zinez, zela soberarik bortitza biltzeko pilotoi, eta Tampez erori da, bizkat, izitu gira, ez du deus eta partidak segitzen du. 7-5 beltzen zat. Zinez hor, senditzen dugu intentsitatea badela eta finala honen barnean girela hor. Hala bainan, Xuriek joan...
Zuk erraten zinuena, ostean, kutsa ungitzen dolarik, pundua da. Hala. Beltzek ez dute auturik, alabainan galdu dute lehen txanda, eta hirugarren erat pusatu nahi bali badute, atxolutuki beharko dute aurra bazi. Eta hoi, Oxanek untxasko komprenitu du bizten dina. Eta bote bat sartu du giberetik. Bai. Hala, partziala pulita egiten dutena beltzek, bost berdin ziren, eta lau pundu segidan egin dituzte, beraz, behatzietara joan dira. Behatzi eta bost. Abiadura handia emandako, baina hortzen, lehia esperantzakin nuena hor dugu bete-betean, Andronik Azterra hortzen pilota horren biltzeko, txasko bilu du, baina Mariuski zuzenki sarera joan da. Eta horren buru, beraz, beltz izanen da. Ale, beltzak entzinean hor, bost punduz, hamar eta bost. Baina aldiuntan, Oier Iturbek ezin du ere man, ala ikusten duzu zuen planuan urbiltzen ari kamerari. Hala, diadura emekean, efektua aipatzen zinuela toan, beti lehertzen da pilota hori da. Eta nekeziak pilota horren ebiltzeko eta muguratera maiteko. Seigarren pundua Xan Guillaumen entzat. Seigarren botia. Ote indartsua. Oxanek hartu beharko itzulian, oino Oxanentzat beti hor da, untxa bildu zuen, baina Marinuski Majaren gaina joan dako. Beraz, Xuriak berriz urbiltzen ari. Zazpi. Eta hamar. Horain, lotzen balima zirezte guri, ramer dautzu eta segitzen duzuela Urruñako pestetako xapelketaren finalan nagusia. Ostean ikusi dugu hirugarren lekuko finala, hor nagusitu dira Julen Depitut eta Mark Berro, eta orain finala nagusia duzue. Eta bigarren txandan gira, naiz eta lehen txanda eraman duten Xan Guillaumen eta Andonik Azterrak. Ebe orain Andonik Azterra eta Xan Guillaumen mementoan gibelian dira. Baina berdintxu dira, ere bigarren txanda honetan, beratzi eta hamar baitira. Xuriak segidan lotu, bost punduren gibela bazuten, baina segidan hor, lau pundu egin duzte segidan. Ez dute autorik. Ez duketen nahi hirugarren txandarik egitea. Hori da, bai. Guk nahi ginuke gure plazerarentzat eta sarea ikusteko zen, eta ez dugu ikusi hirugarren txandarik egiten den zuen bezala. Baina Xuriak ez dute, ez dira bat ere hortara. Entzinatzen oino Oier Iturbe. Sotuetariak, eta arreta pala genitu da. Baina beltz izanen da, eta beltzek pundu berri bat. Baina nahi lukete atxurutuki txanda hau ere man, berdintzeko bat berdin, eta luzatzeko hirugarren erat. Ale, Oxan botean. Gaztera indartxu, gibelera tuzu, biziki indartxu, paretekin, abiadura ematen, bai. Eder bat, ezkerreko paretarekin gibelera joiten, indartxu. Eta pilota lehertzen eta Oier Iturbek ezin bildu alizan. Xan Guillaumen berriz botean.
Ez da heltzen, Oier Kesu. Eta Xuriak berriz hor berian. 11 eta 12. Ea beste berdinketarik kusiko dugunez. Deia lau izan dira, azkena bostetan zen. Kasu Pumpasare, Pumpasare sartu da. Eta beraz ez da berdinketarik izanen 12-tan. Beltzak berriz aintzinean. Eta hor, tiempo bat hori da toan. Bai, hori hartu dute bai. Egan behar da momentua pixkat importanta dela, hor, ala bainan 13 eta 11 jokoa itzultzen ala eskualde batetik edo besterat. Biziki bai. Denbora hartzen dute ala bainan edateko, berresukatzeko beren eskuak eta beren txarea izerdi guztiak entzeko. Zuk ere erabiltzen duzu, denak erabiltzen dute olako zerbait untxa eskuak lotarazteko, sareari? Izerdiak entzeko bai intzek hartzen dugu, baina magnesia hor ematen dutena hor nik bada adibidez ez dut maite, intzek ez dute maite. Bai. Eta zu gabe ari zira? Gabe bai. Manizia hoi, mendizalek ere maniten dute hori jokan lotzeko eta... Hori da bai eskaladako gauza. Bai. Eta pundu berri bat beltzentzat. 14 eta 11. Botian eraman duena Osanek hori da? Bai. Txopera segitu egegan. Beraz, 14etan dira, 14 eta 11. Eta zagaldiuntan Oierrek baina untxara mandu. Indartxu hori, no? Ze indarra duena Andoni Kasterrak. Hainitz paretekin nahi da, hainitz... Abiadura hitz baten du bai. Abiadura haundia meten dako zinez pilotari, Eta segitzen da. Txatu da biltzera Txangiemen ez du eraman. Eta gibeian hortzen Andoni Kasterrak, baina niltan haintzinean kokatu da pilota. Eta beraz, 15 pundua izanen da ordinentzat, beltzentzat. 15 eta 11. Bizida, Guillaume zeginen du ezkerraz. Ezkerretik ezkerreat edera osarentzat, paretaikin. Oino indartxu Kastera. Eta ez da heltzen urgurat. Ez da heltzen. Beraz, Xuri izanen da, 12. Abiatzen da berriz Txangiemen. Zulian, pilotatzara untxara maiten du Kasterrak. Untxa gainetik pasatzen da, hortzen oino Kastera, indartxu oino Osanek manduena pilota hoi. Pilotatzara, horrela Kastera, abiadura unian. Eta Osanek falta pilota hoi. Bildu zuen, baina Magaren azpian gelditu da. Ez da kontent bere buruaz. Abiadura emikan ikusiko duzue. Bildu du, baina Magaren azpian gelditu da. Berrezen lugira zuzen eskorat segidan. 13 eta 15. Eta deus eginiko ino bikarantzan da hontan.
Haiz eta hor gure kutsaren xoko hortan kokatu duten pilota. Hala. Ez da kontentzan Guillemen, baina nahi lukete partida hau trenkatu bitxandetan. Baina iduriz urdinak edo beltzak ez dira ados eta mementoan aintzinean dira 16 eta 13. Eta 17 bat ere. Alehuntan usten dut tuan ikusiko dugula hirugarren txanda bat. Hori espero. Eta hirugarren txanda, oran buru, 10 puntutan da hori da. Bai hori da. Azken aldean aipatu ginoen Mikelekin zure lekuan zena. Mikel Uzkudunekin hirugarren txanda 5 puntutan zela, baina oran buru ez trompatu gira. 10 bai. 10 izanen da. Ez gira hori nortan, hiru puntu falta dituzte beltzek. 17 justu pulita erakutsi daukuna Oxanek. Eta Asare, Guillemen Asare. Justu pulita, botatu du bere gorputza lurrera eta Oxan Peru gorria altzuetek eta eramandu pilota hoi. Bitantxo txipi hoi no, berdinketa egiteko txanda batetarat biendako. Eta botia, zertzen? Puntua. Ona zen, eta beraz azken puntua. Hemeretzietan ludira. Hemeretzi eta 15 beraz beltzen alde. Eta bai, goiti joan da, gaineko aldera joan da pilota hori. Horrek egan nahi du, bai hor dugula gure hirugarren txanda hori. Bai, hori da. Hala gero boteanen aletik nola egiten dute, lehenik eduten botatzen dute durua... Berriz botatzen da bai. Hirugarren txandaren zat? Bai. Ez da lehen txandan botatu duenak ez du botatzen. Botatzen da. Bai. Lehen mantxarentzat irabazten du txakea. Bigarren mantxan besteak du, eta hirugarren mantxan berriz botatzen da. Berriz botatzen da. Bai, hori da. Ez du lehenak botatu duenak lehen txandan berriz botatzen hirugarrenean. Berriz botatzen da dugu. Hala, beti hirugarren txanda hori, beti tentsio gehiago emaiten duena eta pilotariak guti edo aski akitua dira, pentsatzen dut. Bai. Eta gehiago dena hamari fite joiten da. Biziki, bai, biziki. Bai. Bai, xarean puntuak biziki azkarri baten dira, beraz. Hala, mementoan ikusi dugu bi txandetan Andoni Kastera oso azkarra izan dela, ez du falta haundirik ikusi. Osean altzuetek ere sartu da eta biziadura haundia emandako pilota hori. Bai. Baina pronostiko bat egiteko hirugarren txandaren ez da aixe duan. Bate ez hor. Bi ekipak ongia dira. Falta guti eta ikusiko, sorpresa. Neke da erraitea nor haintzinan izanen den, nor den akitua, ez da momentuan sobera gesturik edo sobera akiduarik ezaun lau pilotaren artean. Apiadura emekian, beti irudi pulit batzu bigarren txanda untaz. Eta frango fitea hasiko dira beraz pilotariak hirugarren txanda hontan. Untsa bukatzen dugu, finala nagusiko hirugarren txanda bat analikotz ikusten duguna. Bai. Les Blancs ont gagné au-devant le but au blanc. Dernière manche un petit peu qui... Hala, eta zuk egiten zinuena durua berriz botatu dute pilotariek edo epaileak eta botea izanen da. Txurientzat. Hala, xuriak beraz botean lehen botea egin dutela eta San Guillemenek bereziki egin eman duena. Eta hor, heldu da Oxan altzuet pilota horren hunkitzerat, baina Mariruski ezin du eraman. Hala, ezkerraz, hunkitu du.
Baina ez da heldu muguraino. Beraz lehen pundua xuri izanen da. Jean Guillemin botian. Leuntan aldizka hala. Aipatzen ginuen akidura hori, behar ba, bilestu horretan, ez dakit horren gain emaiten alden ez, baina biek ere falta egin dituzte, bien zinekoek, beraz... Bai, posible da, bai. Halaz, nako ez akidura pixka bat edo tentsio bat erreiten duguna, baina horretarazten datzuet hamarretarat izanen dela bakarrik txanda hori eta fite joan dela biztan dena bat berdin ementoan. Kastera hori indartxu, beti indartxu, erakutsi daukuna bitxandetan bezala. Eta xantza pixkatukan duzen eta... Etzen lukun sarean txartzeaz zuzenki. Hori da, bai. Gaineko partea onkitu du, taularen gaineko partea. Ipatzen gintuen, huts batzu hor ere, ez ginen hola usatu hau, iturberen alde zen alde honetan. Faltaino bat egitea zuzenki hor, naiz eta ez zuen zeltasun haundia pilota honek, behiran huts egin du eta beraz xuri izanen da. Hiruta bat xurien alde azken txanda honetan. Join hori hartxu pareta guziak unkitzen ditu. Zinez ez dakit eskolaz nola egiten den, biak batian bezala da eta eskolale guziak unkitzen ditu bere pilotak. Eta mementoan berek dute aintzina hartua, xuriek, Jean Guillemin eta Andoni Castera aintzinan dira. 4-1, kasik azken txandagunen erdia joana. Bizira beti pilota. Importanta da, beltzek nahi badute zinez txanda honetan, erraiten nuen nahi badute txanda honetan egoan eta esperantzak atxiki azken punduentzat behar dute zinez punduak sartu eta emaitza tipitu, eskarta tipitu. Eta hori komprenitu dute untxa. Eta erran nahi du, 2 eta 4 hurbiltzen direla. Baina alde honetan xuri izanen da, Jean Guillemin eta Andoni Casteraren alde. 5 eta 2. Beti zerdiaren zat, togatzen eskun eta ezker alden tokiran. Eta bote berri bat, eta eskarta berriz ahonditzen xurien alde. 6 eta 2, bakarrik 4 pundu aski dituzte xuriek xapelgo unan egiteko. Eta bote hau pixkat laburra ere iduridu, falta zen hori da? Bai. Ez duzia depasatu. Beraz, beltzak berriz botean. Osan altzuet beraz. Lehentan ez da itzulikatu eta hau ere labur ez. Berdin bai. Hala, turnatu dako, oparia egindakona, berak ere opari bat egin du. Ez da memento oberena, baina ez da hautatzen hori. Beraz, 7 eta 3, jendeak entzuten dira oiuka ale osan, baina gaztea da, bera ere, naiz eta hainiz titulu bat duen, baditu oino gauzak ikasteko eta... Hainitz bai. Hala. Ez da deus eginiko ino. Alea gure ezker, baina hona zen. Segitzen du punduak. Importanta izanen da hau. Hori noin hartxu, nola zez. Ze pilota eman duena. Andoni Casterak, biaten txatu dira, bibeltzaken txatu dira, bai gibeletik, oierriturbe, bai osan altzuet altzinetik, baina pilota ikusiko dugu agian, abiadura emekian, ikusiko duzu ze indarra eman duena, eta ez gibelikoak utzi du pasatzerat, eta osanek entxatu du biltzerat, baina itzulian izanik ere ezin du. Eta 8 joa iten dira.
sortzi, baina aldiuntan beltz izanen da. Hale, esperantza txikitzen dute. 4 beraz. Zinez, Kasterrak gestu edera erakutsi dauku, pilotaka da horretan. Bai. Hale, guai importanta da, ez da guai mementoa falta egiteko osarentzat. Eta ez du egiten, untsa maiten du. Kasu, pilotai, ez, bai? Segidan txera den da? Xerira, bai. Horrek egan nahi du, beti beltzak hor direla. Eta bakarrik hiru puntutan dira, hiru eta, bost eta 8. Errepikatzen dut. Azken aldikotz partida hau eta txanda hau 10 puntuta bat dira, eta beraz 10etan bat joiten dira. Xapelketa hau irabaziko duela. Kasu. Oino Kasterrak erakutsi dauku gauza eder bat indartsua izan da. Eta maleruski giberetik oierrek ezin du itzilu pilota hau. Horrek edak nahi du lanubia dela, azken puntua dutela suriek. 9-5. Ez da deus eginik, baina hor, aferak xamintzen ari dira beltzentzat. Eta aldiuntan osanek falta egin du. Eta beraz, suriak xapeldun izan dira. 10 eta 5 joan baitute azken txanda hau. Hirugarren eta azkena. Zinez, partida indartsua eta intentzio handikoa. Hori da, bai. Hala, bi pilotarie lehien artean Andoni Kastera eta Osan Perugurria altzueten artean. Hor, aldiuntan, jaiten alatuan Andoni Kastera izan dela irabazte egun. Aurten bai. Hala, bakinakien bien artean jokatuko zela partikurazki, bestek ere ez dute deus hori guziak mehesi dituzte, baina ikusi da halere Andoni Kasterrak zinez maila goratu duela, indartsua izan dela, gibelerata izan dela, eta bere pilota biziki fite doiten zela. Ejan behar da, ez dela nor nahi Andoni Kasterra, deia baditu bere 19 urtekin, baditu bost xapel irabaziak Frantziako xapelketan, izan da ere Europako xapeldun ere gaztetan, 22 urte espetikakoetan, eta jaz ere, hemen xapeldun izan zen. Bai, hori da, bigarren aldia, eta jaz ari izan zen. Joritzekin, hala. Joritz ikusi duguna, zure ondoan zen, zure lekuan zena duela zumin minuta. Biba horiek hasteko untsa mehesitu baitute xapeloi. Beraz, ikusiko ditugu pentsu dut, irudi batzu abiadura emekian. Agian pilotari bat edo beste dinen dauku ere bere oaren ere maiterat gure leku untarat. Lekua utzi beharko duzu toan, heldu balitz. Pentsu dut xari banaketa ere izanen dela? Bai, izanen da, bai. Segidan. Eta ukan dituzte hirugarren lekua ukan dutenak ere, ukan dute xari bat, denak pena izan dira? Bai, denak amudute, bai. Hala. Beraz, araiz ez dakit, pilotarik izanen denez artean xariak maiteko aintzinean unat ginen direnez, ala ondotik edo ez dakizu bat ere? Ez bat ere. Hala, goaitatuko dugu, atxiko dugu antenan, artean, paser hartuko dugu irudi horiekin. Hala. Bizpailuetan ikusi duguna hau eta beldurtu girenak. Abiadura emekian, etzen txanda hontan, bigarren txandan zen hori. Eta beraz, xuriak xapeldun ateratzen direnak. Hor, ikusi duzue, Osan Perugurria altzuet, errepikaratzen da altzuet, bakarrik bere 14 urtekin finalera heldu dela. Eta pentsatzen dugu ondoko astetan eta ondoko urtetan entzunen dugula pilotari hortaz mintzatzen. Hori xeor bai.
zinez badu ahal haundiak erakusten ditu. Biziki, bai. Eta xapelketa jokatzen duelarik, bere kategorian ari da, gaineko kategorian ari da. Gainekoan. Bai. Eta hor ere, xariak irabazietu, xapelak, bai. Bai. Hala, ikusten dituzue, xapeldunak hor aintzinean, iztapagoiti behiti, pentsu dut berba San Guillemen diren dela gutarat, urbiltzerat bere irudiaren, bere iritziaren emaiteko. Hala, koitatuko dugu xarien banaketa goitatuko dugu. Eta hala, zuen mailan ikusi duzue osan, araiz istantean diren daukuna gutarik hurbiltzerat. Hala, gazteak ikusten dituzue, lehen partidan izan direnak, eta biztanda horiek ere ohore amesi dutenak, nolaz ez. Hala, ostean esia egin duten urruñarrak taldeak eskolako pilotariak ere hori zaren dira. Sarien banatzeko sareko pilotari horiek. Hala, egan behar da pilota, ez dela hor gelitzen gaualdiaz, eta hemen ditugu urruñako pestak, eta pentsu dut hainitzek itzuli batekin dutela. Zuk ere, pentsu dut tuan joan zinela. Bai. Ikusi dut lagun batzu hortzin intuela frango hurbil ostean, eta goaitzatzen zutela elgarrekin joitea. Hori da, bai. Deia asia hugo eta gero segituko. Iduritzen zautan pixkat begiak txipiak zintuela eta... Gau motza izan da. Laburra izan da. Eta ondokoa ere irriskatzen du laburra izaitea. Hori da, bai. Horiek dira, pestak normal da, behar dira ospatu, badakigu nondik lugiren, dila urte bat edo bi, oino hemen maskuekin ginen, eta beste garai bat zen, eta denek behar ditugu olako momentu gozoak baliatu. On rappelle les 4 finalistes. Hala, beraz, ikusi dituzuen bezala sariak eman dituzte, beraz, utziko ditugu sari horien emaiterat, gu geldituko gira irudi pulitu horiekin eta xapeldunekin, baina horretar hasiko dautzuet, beraz, San Guillemen eta Andoni Castera xapeldun izan direla urruñako xapelketa untan, sare xapelketako untan. Beraz, sarea hor gelditzen da mementoan kanaldu den. Ondoko hilabetetan eta astetan ere berriz sarea ikusiko dugu, eta iparaldeko xapelketaren finala zabalduko dugu zuzenean. Hori izanen da helduen azoraroan. Pilota ere izanen da beti, baina eskuska beti azaroan. Aipatu dautzuet ere urte bukaeran izanen da xapelketa handi bat pilotari haundienen artean ere, hori berantzago aipatuko dugu. Artean hortan geldituko gira, txaloen aintzinean, Milesker handi bat egaren dautzuet tuan. Ez dakit pausatzeko, ez dut desiratuko pausatzea, baina pesta untsa segitzea, Milesker harteko hemen izanik, eta ondoko egunak arte. Milesker zuri. Adio. Je vais essayer de faire vite pour pas que vous